Zein da adierazpen algebraiko honen zenbakizko balioa isa bat denean? Esan bezala, lehenengo urratsa, isaren ordez, ez ezagunaren ordez, bat idaztea. Beraz, bat, bider, parentesia, bat, bi, parentesia itz. Egin behar dugun lehenengo eragiketa, parentesi artean dagoena da. Beraz, bat, bi, minus bat. Orain ja biderketa egingo dugu, just bider minus. Minus bat bider bat. Bat. Adierazpen algebraiko honen balioa isa bat denean, minus bat da. Egin dezagun beste adibide bat. Zein da adierazpen algebraiko honen zenbakizko balioa isa sei denean? Lehen bezala, lehenengo urratsa, isaren ordez, seia idaztea. Kasu honetan, lehenengo eragiketa, biderketa, bi bider sei, 12, zati hiru, orain zatiketa, 6 gehi 12 zati hiru, lau, eta azkenik batuketa, 10. Beraz, 10 izango litzateke, adierazpen algebraiko honen zenbakizko balioa isa 6 denean. Ekuazio baten mailarik handiena duen monomioarena da. Bai, adibidez. Ekuazio honetan, 3 monomio ditugu, minus bat monomioaren maila 0 da, bi isaren monomioaren maila bat, eta isa karratuaren monomioaren maila bi da. Beraz, ekuazio hau bigarren mailako ekuazioa dela esan dezakegu. Berreketa bat, biderkagai berdinen arteko biderketa adierazteko modu laburtua da. Adibidez, 3 bider 3 bider 3 bider 3 idatzi beharrean, egiten duguna zer da? Errepikatzen den biderkagaia idatzi eta goikaldean, eskumaldean, zenbat aldiz errepikatzen den. Bai? Bati 3 lau. Hau izango ditzateke berreketa bat. Kasu honetan esango genuke 3 ber lau. Bi kasu berezi ditugu. Berretzailea bi denean eta berretzailea 3 denean. Berretzailea bi denean, adibidez, berreketa honetan, esan dezakegu 5 ber 2 edota 5 karratu. Beste berreketa berezia berretzailea 3 denean. Adibidez, kasu honetan, 2 ber 3 esan dezakegu, baina 2 kubo ere ondo legoke. Bai? 74 erro karratu, berdin, ezagutzen ez dugu zenbaki bat. Bale. Berriro ere, galdetuko diogu gure buruari. Zein zenbaki berbi ematen du 74? 8, ezta? 8 bide 8, 8 karratu, 74. Beraz, erro honen emaitza 8 da. Kasu hauetan, erro hauei, erro zehatzak deitzen diegu. Zergatik? Karratu perfektoen erroak direlako. -2 karratu lau izango da, zenbaki positiboa, bai? -3 b izango da zenbaki positiboa, ez da? Ze ikur negatiboa b karratura dagoenez, minus bider minus beti izango da plus. Bi eta kenketa batuketa bihurtuko da, kasu honetan, eta isa beste aldera pasatzerakoan ere batuketa bihurtuko da. Beraz,
10 berdin 2 isa. Bigarren pausua izango dana da, isa isolatzea. Horretarako, hemen 2 beste aldera pasatu behar dugu. Beraz, biderketan dagoenez, zatiketa bihurtuko da. Beraz, isa berdin 5. Bukatzeko, eragiketa egin egingo dugu. Beraz, isa ebazpenera pasatuko dugu, eta konprobatuko dugu ondo dagoen. Ikusten dezuenez, ondo atera da. Beraz, azkenean, ikusten dezuenez, emaitza isa 5 da. Hau da, kasu honetan, erdikoen biderkadura, 3 bider jau, eta muturren biderkadura, 6 bider 2 berdina dela. 3 bider jau 12 denez, 6 bider 2 12 denez, berdintza hau betetzen da, ezaugarri hau betetzen da, hemen daukagun adierazmena proportzio bat da. Isa bider 7, edo 7 isa, bai? Baina, bueno, odan utziko dugu, eta 3 bider 35, bai? Bale, kasu honetan 7 isa, jarriko dugu polito, bai? Eta 3 bider 35, 105. Orduan, orain, isa bakantzeko, badakizue, isa berdin 105. Zati, 7, isa berdin 15, berriro ere.